helburua zen euskara pixkat gehiago erabiltzea eta hobetzea, ez? Eta, laguntza behar nun, ez dut dominatzen, así que... Esker, indeu webgunea euskeratu eta gehiago baiten deu txarte guztiak eta informazioak hizkuntzetan jarri. Enpresa guztiak animatzen baiot, porque eske ez nekin ezarre, de repente iriki zait mundu handi bat eta ni guain arte sentitzen nuen bakarrik niola, bakarrik, nire arazoekin eta hizkuntzako arazoekin ere eta zerbitzu honekin izugarrizko ondo dira. Hasi nintzen, guk hemen dazkagu material gehienak erderaz zeltan zaizkigu, eta orduan guk euskeratu egiten genitun, bezero hori euskaraz emateko eta orduan laguntza lagun egiteko. Eta horregatik hasi nintzen. Guretzat prozesua oso erreza izan da eta lagungarria, zer beste lan guzti hori guk egiten genuen hemen, eta aldiz horrela nola kanpotik egina etorri zaigun, asko errezago. Beste enpresa guztiak animatu egingo nituzke proiektu honetan parte hartzeko, zer lagungarria da, oso erreza da, ez da bate lana, baizik eta korreo elektronikoz edo telefonoz edo WhatsAppez eskatzen duzu, zuk behar duzun, eta listo.